Kaixo, ni Yasmin naiz. Duela urtebete baino gehiago, bidaia bat hasi nintzen nire etxetik Marseillan eta Euskal Herrira iritsi nintzen. Bai, bat-bateko maitemindua. Bueno, historia hori ezagutzen duzuela, ezta? Hori bai, gauza berriak ari dira loratzen Nafarroan, eta ezin genuen geratu ikusi gabe. Argi geratu da, jarraituko dugu Nafarroako bide eta errepidetan. Gaurkoan, nora goaz? Kaixo Yasmin, gaur Ultzamaldea bisitatuko dugu. Nafarroa garaiko iparraldeko eskualdea da, Iruñeko merindadean kokaturik dagoena. Ultzamaldea 9 udalerrik osatzen dute, eta guk haietako 3 bisitatuko ditugu. Lantz, Ultzama eta Atetz. Murgildu gurekin Nafarroaiko bigarren denboraldian. Iritsi da momentua. Bagatoz, bueltan gaude, heldu gara. Edo bueno, esan nahi duzuen moduan, baina Nafarroairen furgoneta gasolina jarri dugu eta bidean aurkituko gaituzue berriz. Venga, bazen! Kaixo, opa, ongi? Ongi? Bai. Ba, lantzen berri lurreratua, zu Bai. lantzekoa zea? Bai, hemengoan ez bai. Beti da nik. Bueno, leheno bizi nintzen Berriozarren, baino... Berriozarren hemen. Iruñan, baina orain ebe. Bai, Zer bai. eguzu, Iruñan edo hemen bizi? Hemen bizi. Zergatik? Hemen gusturago, nago. Bai, herria? Bai, bai. A ber, herria momentuan dago oso lasai egia esan da. Bai, gaur bai. Torri naute ditara. Ah, inoteritan. Bai, Justo bai. horregatik itzinen du. A ber, zu inoteritan zeiten duzu. Ba, ni egiten dut ziripot. Ziripot. Bai. Zer da da? Bada hemen herriko leheno zegoen potolo bat, Aha. eta orain inaiz potolori. Bai. Baina, a ber, esaten dute, egon ez pixkat kuskuseatzen, esaten dute lantzekoak dira Euskal Herriko inoteririk ezagunena, garrantzitsuenak, egia da hori? Bueno, ez dakit. Jende asko ezagutzen dute hori bai, baino... Bai. Baina zu, arrotasuna... Importantenak ez dakit diren. Ez? Ez dakit. Ah. Bueno, a ber, nola deitzen dira, por zerto, inauteriak, iauteriak... Guk hemen inauteriak erraten diogu. Inauteriak. Eta ber, zergatik atera zara ostatutik? Ze hemen prestatzen dituzue? Hemen prestatzen dugu dana, Bai. hemen jazten gara eta hemendik ateratzen gara. Pues, sartuko gara eta erakutsi Venga, baiazu? goazen ikustera. Venga. Rescue me, oh take me in your arms. Rescue me, I want you tender shine. Bueno, iritsi gara, non gaude? Bai, pues hau da Posadeko sabaia eta hemen jantzen gara, txatxoak eta ziripot. Ziripot, txatxoak, eta a ber, txatxoak zer dira? Ba, txatxoak dira, pues, herriko jendea, Aha. jantzen zena, ba, ziripotez parte laguntzeko eta... Bai. Bai. Eta ziripotez gain, ze bertze pertsonaik osatzen dituzte inauteriak? Pues badaude gero maltzurrak, direla Milotxinta Zaldiko, Aha. tortzen zirena pues, herrira lapurtzera, Ah. eta ziripot lurrera hautatzera. Bai. Bai. Eta zuk zergatik erabaki duzu ziripot ezatea? Pues leheno egiten zuten pues, gu baino zarroagaz zirenak, Aha. eta gunen baten errantziguten. Inbarrutzute zuek, bai. Eta zuk sentitu duzu... Eta gure adotasun herrian hitz puntu hori, egin edo? genuen, eta zu inbarrutzu hau, eta zu hau, eta Bai. jazta. Zenbat zarete herrian, por zerto? Zenbat biztanle? Bai. Pues izango gara 150, igual Eta zerbait zuri gehiago. proposatu dizute. Bueno, a ber, gure kuadrillari. Bai. Eta zuk esan duzu baietz, ni ziripot izanen naiz. Postokatu zait. Baina gustora egiten duzu, eh? Bai. Ze sentitzen duzu arrotasun puntu hori egiten duzuenean? Bueno, azkenean da pertsona importantea da. Bai, ezta? Bai. Eta bertxe pertsonaek ere bai, Mielotxin, zer gehiago, Zaldiko, badago pertsona bat lantzekoa dena, osea, bereziki lantzekoa dena, edo, bueno, beste pertsonaik bezala Euskal Herrikoak. Ez, hemendik denak lantzekoak gara. Bai, ezta? Txatxuak eta denak lantzekoak izan behar dira. Bai. Azkenean, Osea, ezin da beste Gure herriko, inauteriak. beste herriko bat etorri eta esan Ez, ni ez. ziripot esan naiz. Ez, ez. gurutzatuta. Lantzekoa izan behar da, bai do bai. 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 Eta nolakoa da inauterietako egun tipiko bat?
Bueno, pues azten gara ja almorzatzen, Bai? eta Zer jaten da hemen inoteritan? todo. Nola dena? Pues ez dakit, pues, lomo, gazta, Bai. dana. Piskat Sanferminetako Bai, ameketako bai. bezala, ez? Bai? Eta gero ateratzen dira, hemen ateratzen dire txistulariak, Bai? eta dantzetzen dugu 8 bat. Eta gero ja egotzen gara ona, pixko kontentu eta... Eta parrona Hasten gara, egin, bai, egun osoa. Bai. Eta ikusi dugu kalea zegoen oso lasai, baina inoteritan betetzen da, guztiz. Bai, hemendik atatzen zu burua eta dago jendez beteta. Eta toki honetan dago, da oso iluna. Jantzen zarete, baina non ensaiatzen zaret duzu, ez dakit ensaiatzen duzuen edo ez? Ez. Ez. Improvisazio Bai. hutsa. Bai, Bai. ezta? Eta zuk utzi duzu kargoa edo txoritxo batek esan dit, zuk utzi duzula edo zure lagunak Bai, utzi duzula? ni pues, danamat ez dakiten bat urte ja, Bai. eta duela bizpairu urte, pues, inauteri txikia, Bai. utzi nion pues, gazteei. Bai. Eta nik hasi nintzen handien egiten. Ai, nolatan da hori, ze ezberdintasun dago bien artean? Pues, astelehen eta aste artean jende ateratzen da pixko mozkorra, Bai, eta orduan bada kainero. bai, Eta gero, pues, igandean dela txikiena, pixko lasaiago. lasaiago. Eta zuk Bai. hori utzi diozu gaztei, ezta? Zurea da lan gogorra orduan, ezta? Bai, Bai, ze jende mozkor eta jendez beteta eta Bai, bueno, bai. hainbat gauza egin, ezta? Eta zuretzat, inoteriak, ez dakit, herrikoa zarenez, garrantzitsuak dira, oso garrantzitsuak dira? bai. Bai. Zegiaz ez genituen, ez ditugu Ez. izan, aurten zer da plana? Pues a tope atera. Bai, ezta? Bai. Zu gaztea zara, nabaritu dituzu, pues azten, ez dakit, urteotan, ez dakit, evoluzio bat edo garaipen bat izan dela, belaunaldi berriekin, Pues nire ustez dena berdin izan dela. berdin. Bai. Tradizioa Ez dut mantentzen aldaketa dira, asko ezta? ikusi. Eta gaizki izanen litzake aldatzea adibidez edo modernizatzea inoteriak edo ez dira Ez, hola gongo dira eta... betirako. Bai. Bai. Nire ustez bai, ez dakit. Zuzade baikor? Bai. Bai ez? Osea, hurrengo urtei begira, Bai. baietz, mantenduko da, naiz eta modernizazio horrokorrean gizartean, inoteriak bai. Bai. Ze, klaro, badatoz... Badago jende pilo bat, hori da. txikiak etortzen dire pilo bat. Eta gogotsu, Bai. oso ez? Bai. Jo, pues etori beharko naiz egunen batean, ez? Hombre, hola espero dut. Bai, ezta? Eta erakutsiko didazu, pertsonai guztiak, ez dakit, ziripot izanen zaren edo ez, imaginatzen du baietz, Bai. eta ikusiko dugu. Rescue me, oh take me in your arms. Ziripotak esan digu, otsai arte deus ez. Bai, itxaron beharko da. Baina bitartean, badago beste plazertxo bat gozatzen alduguna. Bai, postreak. Hemen beste lagun bat dugu honen inguruan asko dakena. Goazen ezagutzera. Bueno, Ibai, plazer bat benetan, eskerrik asko, Ba. eta elkartuko gara berriz inoteritan. Hombre, Printzipio. hola espero dut, bai. Vale, hamil esker. Ale. Ale, Agur. agur. Kaixo, Jane. Kaixo, Zer moduz? ongi edazu. Oso ongi, eta hori gara guaintxe lantzetik, eta non llegatu gara? Ba, lantzera. Lantzen gaude, Bai. Ultzama baiara ondoan, Bai. eta gaurkoan gure enpresa Postres Ultzama izenekoa aurkeztuko dizuet. Hori da, naiz eta lantzegon, zuek ultzamarrak zaite guztiak hemen, ezta? Ba, langile gehiengoa bai, Bai. hori da. Beraz, postre ultzama oso izen famatua da Nafarroan, ez? Bai, Hartu fama hori, nola esplikatuko zenukezuk, zergaitik izan du hainbeste fama? Postres Ultzama enpresa 1986 urtean jaio zen. Enpresa familiar bat bezala sortu zen, Ah, bai. bere egunean, gaur egun langile gehiago ditugu. Zabalera. Eta urte haietan ilusio, dedikazio eta esfortzu handiarekin guraso eta izeba osabek sortu zuten Bai. enpresa hau. Eta gaur egun lehengusu eta biok bigarren belaunaldiari eman diogu bidea, ez? Begira. Beraien ilusio eta esfortzu berdinak jartzeko idearekin. Ilusio, esfortzu eta, kontestu honekin, baiara honekin, nola ez motivazioa izan. Hori da, Oso bai, polita da. bai. Ikusten ditugun animaliak, ze... Bai,
ardiak gure hartaldea daukagu hemen, eta ikusten duzuen bezala kanpoan, hemengo belagi hauetan kanpoan egoten dira. Egunean bitan dizten ditugu, eta esne horrekin guk egiten ditugu gure produktuak, ez? Benetazko tokiko produktua. Hori da. Horrek esan nahi du kalitate oso ona dela, ez da? Bai, batez ere hori oso garrantzitsua da. Lehen gai garrantzitsu bat izatea, ez? Eta kasu honetan gure hartaldeekin egiteko aukera daukagu. Eta nola sortu zitzaizun zuri gogoa hemen lan egiteko? Nik txikitatik ikusi izan duen nire gurasoak eta izeba sabek, ez? Ze esfortzu eta dedikazio eman zioten enpresa aurrera ateratzeko. Eta orain, lehengusu eta bien artean, intentzio berdinarekin enpresa honekin segitzeko aukera daukagu. Hemen dago pixkat denetarik, bai fabrika, bai natura, animaliak, langileak, toki polita lan egiteko, ez da? Osa, zuk etortzen zara egun eta, gogotsu, ez? Gogotsu, hori da. Eta zer prestatzeko, zeren, klaro, postre lutzama, pixkat, zabala da. Zein da gehien gustatzen zaizuna hemen? Gaztanbera. Gaztanbera. Hori da. Zer produktu izarra da? Izarra da, bai. Hada, Nafarra, Ultzamarra, osa... Nafarra, betitik izan da Nafarra. Lehenagoko garaietan, mami edo Gaztanbera erraten dena, egiten zen, ez? Etxe askotan bere hartalde izaten zituzten, eta hartalde horrekin, lortzen zen esne horrekin, postreetako bat, izaten zen Gaztanbera. Nik ez dut inoiz probatu. Aukera daukagu barrura sartzeko eta ikusteko nola egiten den eta dastatzeko. Erakutsiko diazu prozesua? Bai, guazen ba. Guazen. Bale, ba. Take me, baby, yeah. Love me, baby, yeah. Bueno, hemen baitugu produktu batzuk. Erakutsiko dizkidazu, pixka, kutxo gara bera? Bai, horixe. Lehenengo gauza egiten hasi ginena, ardi esnea izan duzen. Litro batean, 2 litrokotan gehien bat ostalaritzarako, eta litrokoa gainerako jendearentzako. Eta ondotik Gaztanberarekin segitu genuen, Gaztanbera, handia txikia, eta gero jogurra. Badaukagu jogur naturala, eta ondotik atera ditugun goz berriak izan du dira jogurra marubiarekin, arandanoekin, mangorekin eta mandarinarekin. Eta azkenik ikusten dituzuen izozkiak, ez? Bai. Txiki hauek ikusten duzen bezala individualak dira, eta hauek handiak lehen erranduan bezala ostalaritzarako gehien batera. Eta zerezkoak dira? Baditugu jogurrezkoak, kizkilurrin zaporearekin, naturala, Gaztanbera naturala zaporearekin, intxaurra eta eztiarekin, gaztarekin, txokolatezkoa, eta azkenik atera berria daukaguna kafezkoa. Hori da garrantzitsua, zeren hemen ikusten da duze tradizio, ez? Hori da. Tradizioak, betiko, ohiturak, ez? Nola sortu duzuen, nola lortu duzuen mantentzea tradizioak eta liberean gauza modernoak, olakoak egiten. Ateratzen. Tradizioa betitik txikitatik, ez? Izan dugu gainean, batez ere artzai familia batetik jaioak garelako, ez? Eta bestalde modernizatzeko aukera izan behar izan dugu. Batez ere gaur egun toki askotan gauza asko ateratzen ari dira eta gu ez gara gutxiago izan behar, ez? Berritu behar dira gauza. Eta horregatik esan didazu gointxe bertan, daudela 2 modu, ez? Eiteko mamia eskuz, eta baita ere makinak. Lehenagoko garaietan Gaztanbera egiten zen, erre zaporearekin. Hori nola egiten zen, harriak bakoitzak bere etxeetan berotzen zituzten harriak gorri jarri arte, eta ondoren kaiku batean, ez, bertan harria sartu eta esnea kizkilurrin zaporea orduan hartzen zuen, ez? Orduan, guk aukera hori botilean daukagu, orduan bakoitzak bere etxeetan egiteko aukera badauka, eta beste modua da esne naturalarekin, ez? Zapore naturalarekin. Eta zein da gehien edo hobekin saltzen den produktua?
Ba, esnea Esnea, ez? asko, esnea eta gaztanbera ere bai. Bai, Baina esneak aukera asko ematen dizu, ez? Ba, gaztanbera egitera joan gara, bera, ez? Hori da, bai, posera, guazen ba. Can you see that I'm not lonely? Rescue me, oh take me in your arms. Rescue me, I want you tender child. 'Cause I'm not lonely, I am blue. I need you, and you love too, and you love too. Ikusi dugun bezala, animalien lana beharrezkoa da, nola ez. Eta nik sensazioa dut hemen animaliak arrasongi zaintzen dituztela. Ikusi nahi? Baserri eskolan inon baino hobeki egiten dute. Neska bat telefono kabina, hertzi baten barrutik. Intxen filabekin xemi-xem, irten ezinik urduri. Amsterdam edo Slogogoan jo naiz, helbiderak urri baitut autobusean. Merdinok gaizkuertu bat besterik ez da izan, garbinok karteran arama. Leioaren alboan ezerik alezgale. Kaixo, eguerdi, Beatriz, zer moduz? Kaixo, ongetorriak. Ongi, eskerrik asko, toki zoragarri hori zer da? Bueno, etorri zarete Ultzama fundaziora. Hemen badaukagu baserri eskola, hau dena dela, gu animaleken, atzekalde hortan barraskilo proiektua, eta beste hortan gaztategi artesanala Mikaela. Eta nola sortu zen fundazio hori, zer asmorekin, zergatik beste proiektu polita bat batean, zera, borborka? Burutik sanoz gaudelakos, hori lehenengo gauza esan beharra da bai. 2009 urtean ona tetorri ginen senarra biok bizitzera. Da, hainbeste sore eukita ez genekien zer egin honekin. Da, nola ni baserritan izan naiz eta gustatu zait asko, hortaz animaliak oparitzen hasi ziren, da, bueno, bata besterekin, da, hasi ginen berreskuratzen. Eta handitzen. Da, gero borda eta guzti hori ongi pagatu ginen egu eskuken da holan. Eta honen batin etorri zen Ultzamako alkateak esan ez, bueno, pues, landetxe asko zeudela, jatetxe askok ere bino aktibideak egiteko ez omen ziren inbeste. Eta ja nahi genuen nahi baserri ireki jendegi guztezen. Eta horrela, hasi ginen pentsatzen eta azkenan fundazioa sortu 3 helburuekin. Lehenengoa zen garrantzitsuena esan bezala lana ematea, bueno, gaizki pasatzen ari diren hoiei, bai. Gero ere Ultzama ezagutaraztea ere, eta azkenik ere landa eremuko kultura edo bizitzeko modua pixko bat ere erakustea, ez? Hori ziren helburuak, gero animali berreskuratzea, gero hortik ere hasi zan ikusten jendik etzekila gauza asko ni buruz, eta klaro azkenean esan janarekin batean erakusten dugu nola jana elikadura egiten denez, bino nola elikatzen garen eta zer egiten dugun janari horrekin gero platerraino iristea, hoi pauso hori falta zan. Orduan joan ginen Italiara, Slow Food International, eta han eskatu ginen baimena hemen munduan. Sortu zuten, eskola bat edo? Bai, munduan dagoen lehenengo eskola sortzeko. Da baimena mantziuten, bai, bertan. Ze polita. 2016 urtean, 15 urtean, hor non baitxe. Bai, eta hortik hasi ginen, jaiendari erakusten, zer egin daiteken janaekin, nola kongelatu, nola prozesatu, zer egin hauekin bestearekin da, holan. Eta gero, ja ikusten ere, esnekiekin ere jendeak ez zuen ideia hundirik ere, eta nola egiten zan bat, nola egiten den gazta bat, nola egiten den jogurra, ez, postreak eta hori denak, azkenan berriz ere Mikaela gaztategia sortu ginen, ez, bioklimatikoak dire bi, eta hauekin sortu egin ziren biokonstrukzion bi kurtsoekin, estatu mailan lehenengoak izan ziren, Nafar Lansarerekin, eta oso ongi atera ziren, eta horrela ere sortu ginen edozein tokitan berriz ere kurtso hori egiteko, ez dozein ofizina de empleo hortan, ez. Zorionak, esan arrakasak, esan toki polita, proiektu polita hasieratik. Zuzara hemengoa, Ultzamarra? Ez, Basaburukoa. Bai! Inoz dut horrelakoan izan, aita bai behintzat Basaburukoa da. Bai, eta, bueno, azkenean ere, hori, baserri ikusiot, zenola bizitzen den, zenola, eta asko gustatzen zait, Iruinen bizitzen zait bat gustatzen. Ez. Nire senarra aldiz, Iruñekoa da. Iruinen jaioa, Iruinen bizia, eta onat etorria ere, eta moldatzen. Eta maite bindu zen, honekin nola ez? Guaindik moldatzen hasi da.
ez pentsako ez da, egiten zaio gauza batzuke bai. Hemen animaliekin, ikusi Animaliekin. oso animalia zarera zara, Bai. egin dugu bueltatxoa eta izen guztiak gogoratzen dituzu. Noski. Zuk hemen Hemen- dituzu? Bueno, nik ez, eske gaineakoan esaten balin ba, ez badire Antonio eta Rosita, horiek dire Oskarren aita eta ama, badire Pili eta Roke, horiek dire Oskarren osabaizebak, ostras, nik ez ditu pato, ez da pentsatu ere, ez dut nahi nire familia politikoekin arazorik izatea, Oskar izan da, bera bakarrik, bai. Beak egiten du apesana, tita, eta jazta. Horrengoa. Hoi da, bai. Zenbat animalia daude hemen, bakizu? 54 oaintzen bertan. 54. 54, denak berreskuratuak, denak mataderotik hartuak, edo beste granjetatik, edo beste, bakizu, eske jendeak izan ditzazke, bueno, adibidez, badago ardi bat, deitu egin ziutena poliziek Iruñetek, zengatik despedida de soltero bat egin zuten, eta farola batera utzi zuten hartuta. Adibidez. Edo badago hauntz bat, Zubiriko guardia zibilek deitu egin ziuten, zengatik kendu egin zioten zirko frantses bat ere. Oso argala zegoen, eta horrena bene deitu egin diogu, bene merita. Orduan esango zenuke dela zaintzeko espazio bat. Bai, hori da. Hemen bai. Hemen elkartu egiten da dena, elkartzen da beraiek ongi eta lasai bizitzea eta jendeak ere ezagutzea. Bai. Azken finean guri eskatzen balin badute animalien bat, zengatik eskatzen digute, adibidez berreskuratzen ari gara burro de enkartaziones delakoa, ez, galtzeko zorien dago, enkartaziones hor Bizkaian dagoen herri txiki bata, eta asto mota hau ez dago toki guztietan, eta bueno, pues jendeak igual eskatzen digu, jaiotzen baldin bada edo mendiko lanak egiteko edo ez dakiz zer egiteko, orduan bai, elkartzen ditugu, pues umik ezateko bestelakoan ez ditugu elkartzen. Ez, esan duzu ointxe umeak, ni badakitiko egon naiz pixkat begiratzen interneten, eskolak eta eskola taleak etortzen dire baita ere, zer ikasten dute hemen, azken finean eskola bada, ezta? Hoi da, hau da, baserri bat, bino eskola zea ekin da hona, ezta? Eta hemen irakasten duguna da, baserrian edo izaten ziren animali guztien nola ezitzen diren, nola bizi diren, nola elikatzen diren, ze beharrak dituzten eta oitenak. Orduan jendea jakin dezan ere, bino ez bakarrik eskolendako, eskoletek etortzen bai dira ikastolak, eskolak eta oitenak, bino asteburuetan da festa egunetan familiak etortzen dire. Eta orduan familia guzire, orduan erakusten digu, batzutan ere, ez eta ekarri dut umia ikastezan bizkoat. Bino ze gertatzen da, umeak ongi pasten du, bino bera, ostras, ez nekien arrautzaren asunto hori, eta ez nekien ez dakiz eta bakiz eta asko ikasten dute bai. Umeak baino gaiago batzutan, ez da? Egi. Nola definituko zenuke zuk zure lana? Lana baldin bada, ez dakit lan gisa hartzen duzu? Hau dena da denboa librean egiten dudana, bolondresa baina naiz hemen, nire lana erizaina izatea da, eta nik baztanen egiten dut lana guardiako erizaina bezala. Orduan zaintzen bai gizakiek eta bai animaliek. Bai, holaxen, saiatzen naiz behintzat. Ze polita. Honek nola du izena? Horreta Tor. Tor? Bai, eta bere neska hortikan dago, Odin, eta ama izan da ere. Oain ikusiko dugu nahi balen mozu. Pues, emanen dugu beste bueltatxo eta gero pasako gara baita ere gaztandegitik eta bertze proiektutik, ez da? Noski baietz. Baitor? Venga, bazen. Altoan ezerita doana gurea, egunkaria irakurriztoa, tenpume zula kapital, ikuskizunen horrira pasatu da, inten filabekin semizierrian. Ultzamatik atera eta beste herri batera goaz. Hemen, Atetzen, familia bat oso ezaguna da. Herri kirolagatik bai, baina sekretua osatzen du beste elementu batek. Artea. Kaixo, atxaldeon, Peio? Atxaldeon. Zemuz? Ongi, hementxe. Hemen bajeran, hemen egiten dugu entrenamentu, probak eta hola. Uraldi txarra dagoenean, ez dela kanpoan, baina... Bai. Herria arroztegin gaude, ezta? Bai. Zemengoa za? Bai, beti deni. Familia osoa baita ere. Bueno, bai. Batzugia kanpo daude, edo, bueno, beste batzu bueltaka gabiltza, baina bai, beti... Baiara oso polita da, atez baiara, ezta? Atez baiara, bai. Pastu gara eta pasada bat. Begira, etorri gara eta ikusitugu argazki batzuk, familia hori oso lotuta dago eta bizen hori oso lotuta dago herri kirolalekin, ezta? Bai. Kontatuko jazu pixkat historia? Duela 35 bat urte hasi nintzen,
erregirola, Bai. txiripaz ezakit Ultzaman antolatu zuten proba bat, deitu ziguten, eta lehendabiziko proba inuen korrikan. Gero hasi ginen korrika eta trontza. Gero aizkora, gero, pixkanaka, hori, eta denboraldi hortan, hori bili gara, probatzen gauza bat, beste batzuk ongi ateatzen dira, beste batzuk gaizki, baina, horrela, eta ja hasi ginen txapelketan, eta hortik, gehien bat egin genuen trontza eta aizkora. Bai, baina zaletasun hori, herriki horrela, baita ere transmititu diozu semeari. Bai, semeak, iloba, familia osoa probatu du herrikirol mundua. Batzuk ongi, beste batzuk utzita dute, eta beste batzuk egin dute proba, bai Nafarroko txapelketa, bai Euskal Herrikoa, bai munduko sokatira txapelketa ere badago partaide bat eta bi domina dauzkela. Bai, egon zen Holandan, sokatiran, eta Berriozarko taldearekin zilarrezko domina lortu zuen, eta brontzezkoa Berriozarkoekin eta Euskal Herriko selekzioarekin bigarren zilarrezko. Zen maia, Eta begiran hor datorren? Epa, txaldeon. Semea ere, bai, zen moduz. Ongi. Justo gaitza egiten herrikirolaz zure bai, ez? Bueno, bai, ni jaiotzetik hor bizi izan duet, atiek pixko bat sartu ziten, da hemen seitzen du, bai. Baina gustura, ez? Da, aitak esan duelako. Ez, nik uste beak esango baziten, nula ingo, orduan, bai, probatzen Okerrago, kontra behintzat. Bai, gustatu jentzait, txapelketatan nahi biltzen ga, exibizietan bai, jende asko ezautu du, eta hortxe seitzen du, bai. Eta goindik jarraitzen, ez? Bai, betire urte batzuk egigo, beste batzuk gutxigo, baina beti ilusioakin, ez? Eta hor seitzen du, bai, gustua. Eta egurra dago familian, ez horik herrikirolan, hemen non gaude, pues? Da, hemen dauke, pixko bat, ez ditut esango herrikirol eskola bat, baina hori sortzeko intentzioakin, ez? Bai. Eta hemen material asko dau, bai umeantzako eta bai helduntzako, eta hemen gu haitzen ga, eta bai kanpoko jendea ikasi nahi zenei, pixko bat launtzen saiatzen ga. Ados? Zai edaz, azkenean ekonomikoki, hau aurre ateatzea, kosta egiten da, baina, exibizioakin da tarteko, ateatzen du jendea jakusteko modun, bai. Baina baita ere, artea, hori nork egin du hori? Hau, peio, aspertu etxean askota. Ni gauza bat esan nahi dut. Duela 25 urte antolatu genuen Zurgai herrikirol taldea, eta hortik ideia hasieran Asio Floresekin ziordikoa eta bi anaiak, eta hortik hasi ginen erakustaldiak eta mobidak. Eta gero dena etorri da. Atzetik hasi ginen umeekin laguntzen Nafar jokoa parte hartzeko, gero jendea erakusteko, gu ere ikasteko, jende bila, bere garaian oso gaizki genbilen ekartzeko jendea erakusteko. Gaur egun gu joaten gara eta batzuk etortzen dira ona. Baina, konta jaztu pesez, nola iritsi zitzaizun zaletasun hori? Hau, motozerrakin duela, 7-8 urte. Zore biltzen zara, Julen? Motozerrakin hainbeste ez, ni gaizko eta trontza gustatzen egiko. Azkenako eurre prestatzen da jartzen za, eta bai, zehoz egiten dut, bai. Hain goz haiki justen diot, hor. Kirolan pixua bajatu denen, hain motozerrakin hasi da. Bai, gehien bat hori, kirola utzi eta erakustaldi betetzeko, beti egiten dugu, ratotxo bat edo tarteka deskanso egiteko proba batetik normalean gaur egun egiten dira proba motzak eta hori eta tarteka sartzen dugu motozerra eta bueno. Ibili nahi badut ni mundu honetan arte honetan, zer behar dut? Pazientzia, ikasi behar dute artea, zer egin behar dut? Zerbait pentsatu behar duzu, zer egin behar duzu. Eta hasteko marrazki bat edo zerbait egin behar duzu. Importanteena da, ideia izatea, gero ez egiteko, lanean zaudenean motozerrakin, ibiltzen zara horrela ondoan, eta batzutan igual beso bat zabalagoa gelditzen da, baina horregaterako joaten zara atzera eta ikusten duzu. Eta gero askotan jendea esaten dizu, hau egin duzu gaizki, edo bai, zuzendu hau zergatik, dago okerra eta hola. Eta baina importanteena da hurbiltzea, hurbil zaude eta hurbiletik ez duzu ikusten ongi hori. Nik uste pauso bat jaten dula, beak beti izautu dulako hori, baina nik adibidez motozerrakin kostein zitzaiten hartzea, ez? Hasieran ibili behar da egurra mozten, egurra ezagutu, eta base hori eukitaia
ondoren hasten dietaiak. Ze askotan batek motozerra hartu nahi bado, ez da hartu eta ez dakit, mailu bat hitze bat sartzea ez dela. Behar da habilidade bat, ze punte sartzekoan rebotatu itxeizu, orduan, habilidade hartuta gero, orduan hasten da figuran asuntoa. Eta batez hori egurra prestatzetik azaldu ginen, silla batzuk itea, zerbait simplea. Claro, silla oso ikusi ez egoan, orduan, hasi ginen ontxo batzuk iten. Ontxotatik figura bat, da hau da pixko bat, prozesue indeun pausoak bakoitzen hemen ikustea. Eta esan ezagigu baita dela artista bat? Bueno, ez dakit, ni beti hola ez daude. Artista, elemento bat, esan ikusten dela jendea ordu pila bat sartzen duela, eta badago, Espainia eta munduan zehar, badago jendea hortaz bizitzen dela, egiten du lana, baina ikaragarria. Gero batzuk txukuntzen dute, beste ez motozerra bakarri. Motozerrakin egiten dute izugarrizko lanak, baina gero sartzen dute taladroak eta makina, eta eskuz ere. Baina gutxinez haber esan dezakigu hau dela zure museo txikia. Hauek dira probak, zergatik gero, plaza hau ordu eta erdi edola bukatuta egon behar da, edo gutxiago. Ezke bezala jendea aspertzen da, jartzen zara plaza batean, motozerra, deposito gasolina, bota, eta berriz, eta azkenean jendea oso luzea baldin bada aspertzen da. Induzak eguna da, oain, oionen gara eta erakutsiko diguzu pixkat nola egiten duzun? Motoserrarekin, mozteko pixkat? Bueno, orain prestatuko dugu enbor bat hau zutin mozteko, eta hiloba, eta ni bitartean prestatuko dut, eta egingo dut taila txiki bat. Argia gauero estaltzen duzu, izpirik sartu ez adien. Izpirik sartu ez adien. Nafarroako bigarren denboraldiari hasiera gogorra eman diogu. Tradizioak, gastronomia, baserri lana, artea eta bar. Eta belaunaldi berriak biztanleen helduen bidea gurutzatzen direnean, magia sortzen da. Ara, justo bilatzen genuena. Egia esaten dezunean, eta beste batean, milaka egun pasatzen direnean, urdinduko zait neri hilea, eta zuri orbainak azalean, maite dut egurrez etxea.